Arratsaldeon eta eskerrik asko gaur prentsaurreko honetara etorri zareten guztioi. Arnaldo Otegi Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetara EH Bilduko lehendakari gai aurkezteko aukera izan dezan, Alfonso Sastrek idatziriko manifestu bat izenpetu zuten sektore ugaritako 126 lagunek. Jadanik, milaka pertsonek, tartean 100 askoitiarrek, egin dute bat manifestu honekin. Manifestuak honela dio. Mezua Euskal Herriko eta munduko iritzi publikoari. Lerro hauen irakurleei hemen eta orain demokraziaren kalitateari eragiten dion arazo larri baten berri eman nahi diegu. Herri honetan agertoki berriak irekitzearen beste askoren artean ekarpen funtsezkoa egin duen Arnaldo Otegik hautesontzien bidez etorkizuneko kargu bat har dezan ekiditeko saioa beste behin ere demokraziaren oinarrizko balorei eginiko erasoa da. Beraz, aukera duten guztiei honako gonbidapena egiten diegu. Eraso larri honen aurka bat egin dezatela eta hautagaitza honen zilegitasuna adierazi diezaietela herri hontako erakunde gorenei. Arnaldo Otegik bere hautagaitza aurkezteko eskubidearen defentsa eman diezaiogun bultzada mezu honi. Azkoitiko EH Bildutik, Arnaldo Otegik gure herriko politikagintzara egindako ekarpena goraipatu nahi dugu. Eta beronen inhabilitazioa demokratikoki larria dela eta aintzineko politiketara garamatzala deritzogu. Hau dela eta Arnaldo Otegiren inhabilitazioa bertan behera uzteko eta euskal ordezkariak zeintzuk izango diren, euskal herritarrei erabakitzen uzteko exijitzen diogu auzitegi konstituzionalari. Bestalde, hurrengo ostegunean, EAeko hauteskundeetarako kanpaina hasten dela gogoratu nahi dugu. Kanpaina alai, bizi eta freskoa egitea nahi du EH Bildu. Eta hau, ahalik eta zabalen eta parte hartzaileen izan dadin, guztion parte hartzea ezinbestekoa dela iruditzen zaigu. Helburua argia da, EH Bildu proiektu politiko, sozial, ekonomiko eta kultural ilusionagarri bat du. Herritarentzako herri proiektu bat eta proiektu honekin lehen indarra izatea dugu helburu. Beraz, proiektu honekin bat egiten duten guztiei hurrengo egunetan izango diren ekitaldietan parte hartzeko gonbitea zabaldu nahi diegu. Haue dira beste batzuen artean egingo diren ekitaldiak. Irailak 8, kanpaina hasierako kartelpegada, gaueko 12etan. Irailak 10, bizikleta martxa Azkoitiko kaleetan, plazan hasita goizeko 11:30. Irailak 12, Azpeitin Bailarako ekitaldi nazionala izango da, Arnaldo eta Maialen Iriarterekin. Irailak 15ean, Triki kale jira plazan hasita, 7etan, iluntzeko 7etan. Irailak 17, Bilbon nazio ekitaldia. Bertara jo nahi duenarentzat autobusak antolatuko dira. Eta azkenik, irailak 21, ekitaldia Azkoitiko plazan 7etan. Mila esker guztioi.